Garraio arloan eskuduntzak dauzkaten instituzioek erabaki dute garraio txartelez personalizatuetan zegoen obaria, euneko berrogeita marreko obaria kentzea. Uste dugu hori akatz larria dela eta sekulako atxera pausoa dela garraio publikoaren aldeko politiketan. Neurri hau indarrean e, jartzeko erabili ziren argudioak bere horretan mantentzen dira. Oraindik hiritarrok e, inflazioaren efektu gordina pairatzen ari gara eta baita ere oraindik beharrezkoak dira garraio publikoaren aldeko politika hausartak. Horregatik Euskal Herria Bilduk instituzio ezberdinetan ekimen sorta bat aurkeztu du neurri hau atzera botatzeko. Hau da, aurten ere indarrean jarraitzeko zegoen obari hori.